ibiltzen, sortzen badira bideak, hitz egiten, ulertzen bada jendea, sustrai batek, mantentzen badu lore bat, zer ez du egingo bakoreo elkartea. Bidai honek baditu 20 urte, ez da gutxi ez, gutxi eman arren. Bitartean jendea gehituz eta lan eginez, lorea zuaitz bihurtuz. Gorputzak mugituz airea aldetik hasten duz. Artea erakutziz pauzu berriak ikasiz. Adierazpena edo hizkuntza da, bihotzak esan eta entzun dezakena. Ez dugu emango pauso bat gutxiako, gura metzak laster dira beteko. Durangotik abiatu eta bildur barik, ekingo dugu mugeta zaratago. Gorputzak mugitu zairea aldetik hasten duz. Artea erakutziz pauzu berriak ikasiz. Adierazpena edo hizkuntza da, bihotzak esan eta entzun dezakena. Gorputzak mugitu zaire